Aspanogi Otsailaren 15ean haur biziren nazioarteko eguna ospatzen du. Eta justu egun honetan elkartasuneko 3. martxa nordikoa aurrera emango dugu. Beste urtetan egin dugu beste data batzuetan, baina gure asmoa beti izan da haur biziren nazioarteko egunen izatea. Nahi dugu jendeak parte hartzea eta ezagutzea errealitate hau. Eta uste dugu erarik egokiena hau dela. Zerretan bezala gizartearen partaidetza bultzatu nahi dugu elkartasun ekintzarekin. Non minbiziaren aurka indar guztiak batzen saiatuko gara. Haur minbiziak ez du ez adinik, ez sexua, ez klase sozialik, ez egoeranik ekonomikorik kontutan hartzen. Edo zein tokatu dioke. Beraz, nahi dut jendeak kontzientzia hartu dezanez, haur minbizia nahiz eta izan gaitasun ezagun bat, errealitate bat izaten segitzen duela. Norren igualkina adin guztietako pertsonak ekin izakete, ez da kirolegia izan behar. Elkartasuneko martxa hau ez da lasterketa bat. Bi bastuaren laguntzarekin ibiltzea oinarritzen da. Denok lelo berean, martxan piratan ale. Aspanogik alaxe egingo du. Aspanogi martxan piratan ale. Bertan egongo dira elkarteko haur, nerabe eta familiak. Nahi duenak beraien bastuekin edo ezer gabe. Aspanogik 50 pare bastu utziko ditu doaitzan. Izen ematea, oraindik hastia dago apuntatzeko, www.herriprosa.com eta soileria 4 euro. Eta egun berean ere egin dezakete izen ematea, interesa duten pertsonek, 6 euroren truke. Egitaragua, gu goizeko 9:00 egongo gara Aspanogiko karpa batean, informazio emango dugu, dorsalak ere banatuko ditugu, eta oraindik ere hasi izango du jendeak izena emateko. 10:00 haur minbiziaren nazioarteko eguneko aldarrikapena irakurriko dugu, euskaraz eta erderaz, eta ondoren martxa hasiko dugu. Porrotx eta beti irakurriko. Pankarta bat emango dugu hasieran, eta ibilbide guztian zehar, bertan arrosa buxeudun lazo bat agertuko da, eta Aspanogiren izena dira. Ibilbidea Sabuesen hasiko da haize horatzera dugu. 6,1 kilometro izango dira, eta martxaren ondoren gurekin ez dauden piratatxoi emenaldi bat egingo dugu. Nik uste merezi dutela pirata hauek emenaldi bat, asko erakutsi digute ez. Bizitzak zenba balio duen, nola burrukatu duten ez, momentu guztietan. Eta beraz, idatzi txiki bat irakurriko dugu, aurrezko badantza egingo dugu, eta ondoren banan beraien izenak esango ditugu, eta hor bakoitzeko larrosa txurioa botako dugu itxasora. Eta gure garrantzitsua den egun honetan, porrotxetan izango ditugu, gure lagunari aspalitikan, eta asko egiten dute bai ospitaletik kanpo, eta ibilbide guztia egingo dute, beraien bastoiekin. Eta igande honi, kasualitatez, inauteri dako igande hau, emango dio bizipoz bat, emango dio kolorea, eta hori nahi dugu zabalu ez, jendeari bat egitzioa, aurra eta familiak.